Kaixo, ongi etorria, maila ertaineko azken 5 problemak egingo ditugu. 16garrenak honela dio. Lorezain batek lorategi bat diseinatu nahi du. 4 plan ditu aukeratzeko, irudietan agertzen den bezala. 1, 2, 3, 4. Horietako bakoitzak bat bider 3, bat bider 5eko laukizuzen bana erabiltzen du, bai horrela da, bakoitzak 3 pieza ditu. 4 lorategietatik zein du perimetroa handiena? Perimetroa galdetzen badigute, neurtu beharko dugu kanpoko soka guzti hori, ezta? Hasiko gera adibidez, beko aldearekin. Zenbat neurtzen du honek? 5. Eta honek 5. Eta honek 5. Eta honek 5. Denak neurtzen dute 5 unitate. Orain adibidez, ezkerreko aldea. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Beraz denak 3 unitate. Eskuineko aldea. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Beraz, oraingoz denak perimetro berdina dute. Azkenekoa, goiko aldea. 1, 2, 3. Baina 3 hauek elkartzen baditugu, zenbat neurtzen dute? Honen berdina. Hau edo 3ak batuta dira 5 unitate. Hemen dugu 1, honen zatia, eta honen zatia. Baita ere 5. Hemen hau igotzen badugu, zatitxo hau igotzen badugu, hau igotzen badugu, eta hau igotzen badugu. Beraz, hau ere da 5. Eta azkena, hau igotzen badugu, hau ere bai, orduan, falta zaizku hau igotzea eta hau igotzea. Orduan, baita ere 5. Batutzen badut, dira 16 unitate irudi bakoitzak. Beraz, dena dute perimetro berdina. Izango litzateke erantzun zuzena. 17garrena. Erakusten den adierazpenean, honengatik ari da, karratua eta triangelua zenbaki oso positibo batez ordezkatzen dira. Bi zatikiak berdinak izan daitezen. Horrek esan nahi du, hemen jartzen dudan zenbakia eta hemen jartzen dudan zenbakia izan behar duela osoa, beraz, komarik gabe eta positiboa, negatiborik ez. Eta zatiki hau izango dela berdina. Zenbaki oso desberdin jar daitezke karratuaren posizioan. Orduan, hemen ze aukera dugu izateko bi zatiki hauek berdinak? Badakizu, zatiki bat baliokide izateko guruz biderketa egin dezakegula, ezta? Hau biderra hau egiten badut, ateratzen da 60, beraz, hau biderra hau egiten badut, atea barzait ere 60. Jarriko dugu horrela. Egin bat dugula. Karratua bider triangelua, 60. 60 lortzeko argi dago bi hauek izan behar dutela zatitzaileak. Bi hauek bidertuz 60 izateko. Beraz, egingo duguna izango da 60 deskonposatu eta bilatu bere zatitzaile guztiak. Hori da eskatzen ari digutena. Hasiko gera orduan, 60, 10 bider 6, 5 bider 2, 3 bider 2. Orduan, deskonposatuta horrela gelditzen da. 2 bider 2, bider 3 bider 5. Orduan, egin baritugu, bere zatitzaile guztiak aurkitu behar ditugu. Hasiko gera, zatitzaileak. 60 denak. Lehenengoa zein da? Beti da 1. Gero, 2. 3 ere posible da? Bai. 4, bai, 2 bider 2, da 4. 5, bai. 6, bai, 2 bider 3, 6. 7 ezin da, 8 ezin da,
Bederatzi ezin da, bai 10 bai, 2 bider 5, 10. Zati zaila asko, ezta? Jarrai dezagun. 11 ezin da, 12, bai, 2 bider 3 bider 2, 12. 13 ezin da, 14 ezin da, 15, bai, 5 bider 3, 15. 16 ez, 17 ez, 18 ez, 19 ez, 20, bai, 2 bider 2 bider 5, 20. Azkena argi da, 60 dela, bere burua delako. Horra, ingo benuke, 1 bider 60 da 60, bikin zein da? 2 bider zerbait, 60 zein da? 30. Noski, 5 bider 3 bider 30. Jarrai dezagun, bate zaiguna falta ikusteko. 3 bider 20, 4 bider 15, 5 bider 12, honekin ningo dut, 6 bider 10. Horrek esan nahi du, zatitzaile guztiak aurkitu ditugula. Orduan, hemen za jarri daiteke. Jarri daiteke bat, eta hemen 60, bat bider 60. Eta bi ere jarri daiteke, 3 ere bai, 4, 5, 6, alderantziz ere bai. Jarri dezaket 60 bider bat, 60 bider bat, 30 bider 2. Orduan, zenbat aukera desberdin ditugu, kontatzen bako gintuzke, bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Beraz, erantzun zuzena izango litzateke E. 12. 18. S-ren balioa honela definitzen da. S berdin, 3 izartxo, 3 izartxo, 3 izartxo, 3 izartxo, 3. Non, izartxo bakoitza, gehi, ken, bider eta zati artean, aukeratutako ikur batez ordezkatu behar den. Horran, hemen jarri behar dira ikur hauek. 4 eraiketak erabili behar direla jakinda, beraz, ezin da errepikatu, eta parentesirik ezin dugula idatzi, zein da lor daiteken S-ren baliorik handiena, hautako bat lortuko genuke? Lehenengo oharra, nik jartzen badut 3, ken, ez dut jarriko biderketa bat, bestela, 9 egin ez kentzen. Ze jarriko dut ken ondoren, egokina izango litzateke erauntara. Ken, zatiketa bat, erauntara, bat bakarra kentzen dudalako. Orduan, osatu ezaket, egin ezaket horrela, eta egin horrela. 3 bider 3, gehi 3, ken 3, zati 3. Orduan, hau izango izateke 9, eta hau, bat. 9, gehi 3, 12, ken bat, 11. Orduan, lortu dugu, 11 izango litzateke altuena. Aukera edo kombinazio gehiago ere baditugu. Egin dezakegu horrela, 3, gehi 3 bider 3, ken 3 zati 3. Edo 3, ken 3 zati 3, gehi 3 bider 3, edo nahi den bezala. Baina, importantena, ken ondoren jarri bako genukela zatiketa. Eta horrela maituko genuke 18. galdera. 19. Karolek 1, 2, 3 eta 4 zenbakiak idatzi nahi ditu 4 bider 4 karatu baten gelasketan. Horan, hemen jarri baritugu 1, 2, 3, 4. Zenbaki bakoitza zehazki behin ager dadin errenkada bakoitzean, zutabe bakoitzean eta diagonal bakoitzean. Horrek esan nahi du. Errenkada hontan ezin dugula bat gehiago jarri, badugulako. Eta hemen erez. Adibidez, 2 ezin da hemen jarri, badugulako, eta hemen erez. Baina diagonalean erez, hori esaten nahi da. Dagoeneko 3 zenbaki jarri ditu. Irudian agertzen diren moduan, bai? Jarri dugu bat eta 2. Zein zenbaki idatzi behar da galdera ikurraz markatutako gelaskan, hori da galdetzen digutena. Hau nondik hasi daiteke nik uste dut egokiena dela batetik hastea, zemen informazioa badugu. Adibidez, zutabe honetan, edo honetan jakin bako nuke nun den. Hemen jartzekotan. Hemen jarri daiteke? Ez. Hemen jarri daiteke? Ez. Hemen jarri daiteke? Ez, betu diagonalean. Horra, ezin da jarri ez eta ez. Orduan, hemen bakarrik jarri daiteke. Orduan, faltaz egun batekoa, jarri beharko nuke hemen. Ze hemen ezin da jarri, hemen erez eta hemen erez. Orduan, batak osatu ditugu. Goazen biaren bila. Nik uste dut errexena izango litzateke honera etortzea. Zergatik hemen informazioa badugulako, betu. Ezin dela hemen jarri,
ezin da hemen jarri, orduan ezin bada jarri ez hor eta ez hor, ze gelditzen zaigu hemen jarriko dugu 2. Eta diagonal honetan, ze gertatzen da? Begira, hemen ezin da jarri 2. Hemen ezin da jarri 2, hemen jarri beharko nuke 2. Orduan, erantzun zuzena izango litzateke B. Honela galderari erantzun diogu, baina saiatuko naiz orain taula betetzen. Falta zaigu biko bat, nun jarriko genuke? Hemen ezin da jarri, hemen ezin da jarri, hemen jarriko genuke, ezta? Hemen ere ez. Bata eta biak jarri ditugu. Orain 3 eta 4 nun jarri? Ez dakigu nun jarri. Orduan, egingo dana da 2 aukera. Edo 3 jartzen dut, edo 4 jartzen dut. Beste bat ingo dut, ikusteko. Bi aukera ditugu, edo jartzen dugu 3, edo jartzen dugu 4. Hemen jartzen badugu 3, hemen argi dago dela 4. 4 jartzen badugu, da 3. Eta diagonal honetan, faltako litzaiguke 4. Eta hemen, 3. Beste diagonal honetan, 1, 2, 4, falta zaigu 3. Eta hemen, falta zaigu 4. Orain betetzea oso erraza da, ezta? 1, 2, 4, hau da 3, hau da 4, hemen izango zateke 4 eta 3, ikusten, alderantzizkoa dira, justu. Eta orain, hemen falta zaigu 4, eta hemen 3, eta hemen 3 eta 4. Orduan, karratu hau egiteko 2 modu daude, baina hemen jartzeko aukera bakarra da 2. Eta horrela amaituko genuke 19. galdera erantzutea. 20. galdera, ertainetako azkena. Luisek eta Ebak elkar ezagutu zutenean biek zituzten seme-alabak. Gero, seme-alabak izan zituzten elkarrekin. Orain, bien seme-alaba guztiak 12 dira eta bakoitzak 7 seme-alaba ditu. Zenbat seme-alaba izan zituzten Luisek eta Ebak elkarrekin? Esaten diguten informazio da, bien seme-alaba guztiak 12 direla, eta bakoitzak ditula 7 seme-alaba. Egiteko modu desberdinak daude, oso zenbaki txikiak direnez, egingo du lehenengo era batean, eta gero bestea. Modu bat izan daiteke, nik dut Luis eta Eba, eta biak batera, pentsa ezagun bat dutela. Horrek esan nahi du, bakoitzak 7 izateko, ditula 6, eta honek ere 6, eta atatzen ezkigu 13. Ez dago ondo. Pentsa ezagun orain, 2 dituztela elkarrekin. 7 izateko, 5 falta zaizkio, eta 5 lehendik. Orduan, 5 baldin baitzitun, eta 2 berri, 5 eta 2 berri, 12. Erantzuna zen izango litzateke hau, bakoitzak 5 zituela hasieran, eta gero batera 2. Orduan, erantzun zuzena izango litzateke D. Zenbakiak hain txikiak izan ordez, handiagoak izango balira, beste modu batea egin beharko genuke. Adibidez, era hontara, multzoekin. Pentsa ezagun, multzo honek adierazten duela Luisen seme-alabak. Eta beste honek, Ebaren seme-alabak. Luisek baditu bere seme-alabak. Ebak ere bai. Eta erdian daudena dira bienak direnak. Orduan, guk zer dakigu? Guk dakigu bien artean, hau da, osoa, hau dena, osoa, zenbat den, zenbat dituzte bien artean? 12. Eta hori nola lortu dezakegu? Egin dezakegu. Hartzen ditugu Luisenak. Zenbat dira? 7. Hartzen ditugu Ebarenak. Zenbat dira? Beste 7. Baina kontuatu baldin bazera, hemen erdiko zati hau, 2 aldiz kontatu dugu. Kontatu dugu hemen eta hemen. Orduan zenbat dugu bat kendu, holako bat kendu. Eta hori da justu biek batera dituzten seme-alabak. Orduan, egingo genuke errauntara. 12 da, 14 ken
isa. Argi dago isa zen baden ezta? Izango litzateke 14 12 kendu. Beraz, 2 hemen azaldu den bezala. Eta azalpen hauek lagungarriak izan zaizkizulakoan beste bat arte. Agur!